Bizkaiko Foru Aldundiko Gobernu Kontseiluak hartutako erabakien berri eman du prentsaurrean Juan Maria Aburto bozeramaileak. Aldundiak eta BBKren gizartekintzak hitzarmena sinatu dute, aurtengo hondartzan denboraldian laguntza salbamendu eta sorospen zerbitzua eta ezinduei bainatzen laguntzeko zerbitzua batera finantzatzeko. Bestalde, gizartekintza sailak eta Asociación Vizcaína de Familiares y Enfermos Psíquicos ABIFES elkarteak lankidetza hitzarmena sinatu dute, Portugaleteko eguneko zentroan eguneko arreta zerbitzua emateko. Horrez gain Aldundia eta Azpigiturak SA-uren arteko lankidetza harremana ezarriko dituen eskaerak onartu du proiektu pilotua abian jartzeko. Gainera, Adenbirekin, esklerosian izkutzaren Bizkaiko elkartarekin, sinatutako hitzarmenaren bidez, eskainitako lekuen kopurua 55-tik 69-ra handituko da. Aburtok adierazi duenez, Aldundiak eta Udelek elkarlanean jardungo dute aurrerantzan ere, Bizkaiko udalerri txikietan eta Aldundiak elkartegien funtzionamendua erregulatzen duen dekretua onartu du baita ere.